Guazen barbietara jolastera. Erikun bat irakurri gabe. Kaixo. Ze aspergarria. Guazen puzzle bat erostera. Bale. Guazen puzzleak erostera. Bale. Kaixo. Kaixo. Nik nahi eta hau. Bueno, hau bosten. Bost. Llama. Nik hau. Vale. Hau hogei. Eta hau hogei. Vale. Kasko. Guazen bat egitera. Vale. Probatzera. Ja bukatu dugu. Puzzleak oso dibertigarriak dira. Puzzleekin gauza asko egin ditzakezue. Puzzle batzuekin asko ikasten da. Puzzleekin asko jolasten da. Erosi puzzleak!